Torri zu. Joatia. Gezurra sanmonetarian eta ni baino lehenago zen atarian. Esan da, gezurretan dabilena ez da urtura joaten, gaur ez bada bihar haren hori egingo da. Adibidea. Astelehen goiza zen, Patxi matematikako azterketaren beldurrez eskolara joatea erabaki egin zuen eta bera egin zuen. Arratsaldean eskolara joan zenean irakaslea galdetu zion. Non egon zara goizean eta Patxik esan zion dentistan egon zela. Irakaslea etxera deitu zuen eta Patxik gezurretan harrapatu zuten. Urrutiko itxabar normala gorturatutara. Esan, gauzeko gauzak eta pertsonek fama gehiago egin dute etxekoen baino, baina batzuetan kontua besterik ez da izan. Adibidea, zurean hori norbaitek esan dio eskola batek gehiago erakusten duela, baina urte bat pasatu ondoren zurean jakiten du beste eskolan baino gutxiago ikasten duzu. Gogozko tokian alaparik ez. Gure gogozko gozak denominan, denbora pasatzen zen ditu gaur. Adibidez, bigarren mailan testu liburuak irakurtzen